Gaur egungo gazteen artean kontraesan berriak agertzen hasi dira. Eskubide sozialen aldeko jarrerak indartsuak diren bitartean, berdintasun politiken aurkako erreakzioak ere handitzen ari dira. Sare sozialek eta interneteko diskurtso berriek eragin handia dute gazteen ikuspegian. Mutil gazte askok berdintasun politikak urrunegi heldu direla sentitzen dute. Jaken arabida, fenomeno hau ez da isolatuai, mundu mailako joera baten parte da. Batzuetan, ziurgabetasun pertsonalak eta sozialak diskurtso erreaktiboetara eramaten ditu gazteak. Prekarietateak eta etorkizunarekiko beldurrak identitate krisi berriak sortzen dituzte. Pekta, emantzipatzeko zaitasunak eta lan ezegonkortasunak frustrazioa handitzen dute. Horrek tentsio berriak sortzen ditu parte hartze espazioetan. Batzuetan, berdintasunaren aldeko mezuak mehatxu bezala interpretatzen dira. Diskurtso polarizatuek distantzia handitzen dute gazteen artean. Gazte askok berdintasun politikak urrun edo inposatuak sentitzen dituzte. Interneteko komunitate batzuek segurtasun simbolikoa eskaintzen dute ziurgabetasunaren aurrean. Intation, prekarietatea ez da soilik ekonomikoa, emozionala eta soziala ere bada. Hori dela eta, hainbat erakundek maskulinitate berdintzaleak lantzeko espazioak sortu dituzte. Hezkidetza eta elkarrizketa tresna garrantzitsuak bihurtu dira. Ketino, parte hartze espazioek seguruak eta errespetuzkoak izan behar dute guztientzat. Berdintasuna eta giza eskubideak demokraziaren oinarrietako bat dira. Erronka handiena gazte guztiek euren lekua sentitzea da. Elkarrizketarik gabe, polarizazioa handitzen jarraituko du. Etorkizuneko gizarte kohesioa gaurko gazteen harremanen araberakaua izango da. Berdintasunaren balioa modu hurbil eta parte hartzailean transmititzea funtsezkoa izango da. Etorkizun inklusibo bat eraikitzea, belaunaldi oso baten erronka da.